Iruditzen zaigu badela funtsezkoa den egitekotako bat, eta hori da herri honi esperantza ekartzea edo herri honetara esperantza ekartzea, ez? Orain gutxi Jurgi Ekizak Gulis Drummondeko abeslariak zion euskal jende artean oro har utopia falta zela, ez? Eta gu oso oso ados gaude, ez? Jorge Alemanek esaten du eskuin muturra eragilea baino agenda bat dela, ez? Eta esango nuke agenda horretan gakoetako bat dela hain zuzen ere horixe, ez? Alegia, planteatzea distopia dela ia aukera bakarra, ez? Ez dagoela margenik edo aukerarik utopiarako edo esperantzarako, ez? Horretan ari dira Milei Argentina, horretan ari da Trump estatu batuetan, Le Pen Frantzia estatuan edo Abascal Espainiara estatuan, ez? Baina esango nuke Euskal Herria edo gu Euskal Herrian beste zerbaitetan ari garela edo beste zerbait egin nahian ari garela, ez? Eta zentzurretan, iradokitzaia iruditu zitzaian, orain gutxi, Bizkaiko Etxolaritzak eta irabazi berritan, Eraibartzalek abestu zuen agurra, ez? Berak zion, badirudi kontrastean, argizpi bat desastrean, dena izosten dela herri bat kantuan hastean, ez? Iradokitzaia iruditu zitzaian, lako, hain zuzen ere hori egin zuela, ez? Nolabait, mundu gerozta distopiko baten aurrean, nolabait, esperantzari, eta utopia ateak ireki zizkiola edo leioak ireki zizkiola, ez? Eta zentzu horretan esan nahi izan zuela edo bentzan Nikola irakurri nuen Euskal Herrian baietz, Euskal Herrian nolabait posible dela, ez dena eginda daukagulako. Zalantzari gabe eskuin muturaren agendak ere Euskal Herrian badu sarbidea handia, ez? Orain gutxi ikusi genuen adibidez Bilbon egondako eraso homofo baten bidez, ez? Baina Euskal Herrian bai, Euskal Herrian posible da, ez? Euskal Herrian ari gara nolabait distopiatik urruntzera graman bideti baino gertuago gaudela utopiara gramatzen bidetik, ez? Beraz, nik uste besteak beste, ez? Jendarte pasibo honi aurre egiteko, beharrezkoa dela utopiak marraztea, esperantzari heltzea, eta igaro berri den udazkenak gure ustez horretarako tarteare ematen digu.